matrimonioko teknikariak jun ziran, egon ziran, Rozalejoko jauregian, ba, azterketa egiten. Azterketa horretan, ez bakarrik patrimonioko teknikoak egon ziren, baita ere, Iruña udaletxeko, ez dakit nola esaten da, proiektu integralen areako zuzendarian egon zen, egon zen baita ere, Printzipa de Viana erakundeko tekniko, zuzendari teknikoa baita ere han egon zen, eta ja, lehen begirada batean, eta lehen txosten batean, hori ja daukazute, ba, argi ikusi zen, nola ziurtasunaren egoera txarragoa zala nahiko, gaine ez, nahiko gehiago lehenago konparatzen, ez? Eta hortik aurrera, bueno, baina lehen begira da horrekin, lehen txosten horrekin, ja saldu zuten 7-8 neurri argiak egin behar zirela, ez? Hortik aurrera, teknikariak jarraitu zuten azterketarekin, nahiko ordu egon ziren, egun osoa egon ziren, zera, erekina aztertzen eta goitik bera begiratzen, eta bueno, argi eta garbi ikusi dutena, ba, nola lehen goizeko lehen txosten hori, bueno, azterketa sakonagoa, ba, egin duna bakarra da hori ahonditu oraindik eta ikusi horrela zala, ez? Ziurtasun arriskoa oso oso importantea dela, bai suaren intzendioa, bai estrukturan dagon arriskua, bai baita ere elektrizitateko instalazioaren arriskua oso handia dela. Eta ez bakarrik hori, gero baita ere zuloak zeudela libre eta erorketaren arriskua zeudela, bueno, beste arriskuak, ez? Nahiko zabalak zeudela. Eta baita ere teknikariak egin duten txosten provisional honetan proposatu dute interbentzio bat, ez? Interbentzio horretan ba proposatu dute 8-9 neurri, bueno, denak helburu batekin, dela ziurtasuna, pertsonen ziurtasuna, eraikinaren ziurtasuna. Onduan dauden etxearen ziurtasuna, han gertu bizitzen daren jendiaren ziurtasuna. Hori da, azken finean, lehentasuna eta txostena hori denbora guztian dago azaltzen eta erakusten. Eta bueno, zein du gobernua txosten hori gaur gobernuko saioan ikusi, aztertu eta landuta gero, ba hartu du erabaki bat. Erabaki hori da gaur bertan, bueno, esatea guk gobernutik bueno, eraikina izten degula, ez? Izten degula. Ez dakit klausura euskeraz beste hitza dauka edo ez, baina izten degula, ez? Argi eta garbi. Baina bakarrik lehentasun horregatik, ziurtasun, ez que ziurtasunaz hitz egiten degunean, ja, beste denak entzen da. Hori da importantena, hori da lehentasuna, ez? Pertsonen ziurtasuna, onuraren ziurtasuna, jendiaren ziurtasuna, inguruan bizitzen diren ziurtasuna, ez? Hori da lehentasuna eta hori da erabakia. Baita ere, nahi degun azpimarratu da, ba nola, badakigu, eraikin hau oso komplejoa dela, oso komplejoa dela, badakigu nun dago, baita ere, eta badakigu ezinezkoa dela, ehun-ehunean, bueno, bermatzea hor inor ezin dela sartu. Badakigu hori horrela dela, badakigu, eta asko landu dugu baita ere gai hau, baino, badakigu horrela dela. Zemezu nahi dugu zabaldu honetaz, ba, edozein pertsona saiatuko zala, eraikinan sartzen, ari dena egiten da, bere ziurtasuna arriskuan jartzen, argi eta garbi, beria, ez bakarrik beria, baita ere, eraikinarena, inguruan dagon guztiena, ez? Eta nola gobernuaren lehentasuna, ziurtasuna da, ba gobernua noski, bere hemendik aurrera, beti, baino hemendik aurrera, bere ekitaldi guztietan, lehentasuna hori mantenduko du, eta hartuko du erabakia guztiak, lehentasuna hori, lehentasuna benetan izateko.